Aramaixoko Bixente Goikoetxea plazan gauz hemen hasten dalako, hemen bukatzen dalako, hori norberan ikuspuntuan arabera, aste honetako izenean izana, ataleko edo tarteko kalia, gaur izpide izango dugun kalia, Matxain kalia, zuzen be. Liber, Mila, kaixo? Epa. Gaurko honetan, kale hau aitzaki hartuaz, Matxain kalia aitzaki hartuaz, Matxain kaliaz, Aramaixoz eta burdingintzaz egingo dugu berba, ze harreman dau, hiruren artean? Berez, nik betianik entzun du Matxain kalia burdinolak, baina nauen ulertzen nondik nora. Eta askotan, baiztegi batera joatia besteik ez da hau informazioa topetako. Eta Euskaltzaindian orotariko iztegira joan ezkero, matxin hobeto esan da, matxin zer dan begiratu ezkero, esaten dotzuna da, burdinoletako mailu erraldoi hori jotzen dauena, edo hola gizona dala matxina. Matxina da, hortik omendator. Amasei, amazazpi, 18. mendian, burruka itzen zauienak edo, eure komenzien euren eskubidien gaitxik edo, eta hortik omendator, baina hori beste gai bada. Orduan, izena hortik etorriko zen, eta askotan burdingintzan arrasatek eta eruan daue familia, baina Aramaixoge historixan garrantzia handi xeuki dau ekonomikoki batez be. Ez daue emuten dau nekazal mundu idiliko baten kasi-kasi gazela, baina keba, hau industria zan, oindala ezen bester arte. Gaur ikusiko dugun moduan, hemen burdinolak eusen, hemen zutegixak eusen, askok bata zein bestia izan, lantegi mota berdinokiko dugu buruan, baina ez dian ahaztu bian. Ni ez naz aditua, aritua naz, eta gazteleraz igual erreza ulertzen da. Ferreria eta fragua. Burdinola esango dudala minerala minatik atara, eta berotzen zan lekua eta matxin horrekin kolpiak emun, isa urtu arte berotu, kolpiak emun hor ze pasikina urteten zan, eta lingotia edo blokia lortuku. Horrei diez burdinolak. Eta zutegixak diez ja erramintxia bera itxeko lantegi txikitsu hauak. Ordan, esango burdinola baten, kriston zaratia eta berotasuna eta egongo zien, eta zutegixaia da lantegi txikin haua. Eta fintxu hauan nola baita. Hori da, lingotien biharrian ja bertan, ferrak edo mailuak edo... Landu, ikentzan nola baita esateko. Aramaixon bizitatik eusen, baina Aramaixon horreindanerako materiala lortzen zen meategi xape, omen. Omen zazen, meategi ezberdinak aipatzen diez, eta datu bitxixa da 14. mendian, datia ez dakit oso ondo konkretua, baina Araba mailan, ontzen Arabangaz, Arabako biztanle batzuk eskatzen dutziena da orduko erregiai mesedez debekatzeko burdinola berrixak itxia, basuak ikatza bierzanez arbolabarik arizielako geratzen. Orduan, imaginau bihu, Araba mailan 14. mendian burdinola pila bat euzela, eta Aramaixon gaur Ibarrangaz, Ibarran bidaz dokumentauta 1360 hamarkada inguruan, eta gainontzekoa koletan egongo zien. Baina sei bat batera egon diez, burdinola gabitz esaten hau da, mineral honeik hartu eta lantzeko lekuak. Eta meategixak albina inguruan aipatzen diez, gero liburuetan begiratzen hasten zenean, urria, zilarra, danetik agertzen da, baina bai imaginau bihauena da, minerala askoetzan atarako, baina bertako burdinolendako eta bai emungo zotzela jaten, eta Ibarrako burdinolak 1700. urterako ja ez da bitz martxan, eta arrazoietako bada burdina falta jakula, Bizkaia eta Urrutik geratzen jaku, orduan hemengo meategixak bera joeten diezenean, kanpotik ekartzia karu urteten danez, ja, funtzionamendua edo bukatzen hasiko zen. Libe, joango gara Matxain kalian bere ibilalditxua inaz. Gainera hau da, nik uste dut, Aramaixon, kotxe gutxikin, lauan paseauleken leku bakarnetakoa. Guazen ba. Libe bagoiaz, Matxain kalian barrena, eta oindala mende batzuk, ez asko, baina oindala mende batzuk, hau alde batera eta bestera zutegixekin imaginau behar dugu, ez da? Hori da, 19. mende hasierara joango bakitzen, 1800 gutxixan, 33. Orduan, bidaiatuko bagenu denbora, imaginau bihu, garai bateko dokumentazioan eta begiratuta hemen, zutegixak egongo ziela. Orduan, nik imaginetan dut, izango zala iluna, hori klin, zaratia, keia egongo zala, ze ikatza
Osea, zutegixak sua dau, keia, ez dakite, ambientietan izango gorko lasaitasun hori. Lehen aipatu duzuna, ez da? Oin landagiroko girua daku, ez beste... Industria izango zen. Londresetik antzak eixago kiko eben? Ba, ziurraski bai, belainua ez, baino... Eta horre gainera beste datu kurioso bat baita, ez da? Zutegi bakoitzean, zenbat familixa? 7 bat familixa irakurri dut nik, asko irutzen jat. Eta askotan igual bertakua bat, baino bestiak, errentan ez, apopilo hartu edo bertan herrikoak ez bazien, lotan eta geratzen ziren, jaten emun, hor ekonomia mobiruko zagoen hemen diru asko. Mobilen zala, ez da? Dirua mobilen zala, eta lehen komentu duguna, Aramaixoko gaur egungo parrokixia ikusgarrixa, diru hori behitiko, diru non behitik etorriako zen. 33 Burdinola, 1830 inguruan, 22 bajetan da, 50 garren hamarkadarako 16 daz, baina Elixia da 1800 gutxikoa, hemen dirua, osea, Elixiai begiratzen motezu hemen dirua, bazauen. Baina hori, pitinka indarra galtzen zen. Bai, materiala gerozta karu haua, eta bai, kompetentzia gerozta undixaua behizengo zen. Eta bai, garraio bideak Aramaixo urrutik geratzen da. Ordan, azkenean, nik uste batez bezaten daue Burdinan prezisua igozanean, ja zutegixak ezin dauela aguantau. Eta ikatza bai, askotan burdina, baina ikatza bai, Aramaixoko herritarrak ejatzen omen ziren, udal lurretan, zazen ikatzetarako arbolak enkantian ataratzen zitxula udalak. Eta orduan, Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak, karu hau ataratzen zaudien, eta Aramaixoarrak bertako egurran, gertu hau ekita, karu hau pagau biharra eukitzen zabiela, eta ben baino gehiagotan dokumentuetan eta kexak agertzen omen diezela irakurri dut. Askotan ez dela burdina bakarrik, ikatza bihar da, eta ikatz asko. Hori da, ikatza bihar da, zua iteko eta horretarako danerako. Herri baten baino gehiagotan pasauxaku, kale baten joatia, kale ez oso handixa, eta gero jakitia herri hortako garai baten kale nagusixa zala, edo kale importantienetako bat, zala, Matxain kalia antzerako zo, zer, ez da? Esaten dauienez, nik ez dakit gaur egun variantia dauku, justo honen paralelo eukiku variantia, hemendik sartu eta urteten zen Aramaixora. Osea, Aramaixotik Arrasaterako bidea, hau izango zen bide nagusisa, eta aurreratxua zubi bat pasetan da, eta zubi garrantzitsua omen zen. Hori da, zubi hori izango da gure ondorengo, geldilekibo, gure tokixak guazen bertara. Libe, zubi honek, zubialde dako izena. Hori da, zubixa eta baserrixa aztu bari. Hor dagoena. Gaur egun emuten dau, Matxinkale edo Matxainkaleko besterik gabe, zubixa ez da ikusi behitzen. Baina liburuetan, Elejalden liburuan begiratu ezkero, beharra zauen garaixetan aduania be hemen jarri zen zabiela esaten dago, hasike esan duena, variantia etzanean existiruten, hau zan Arrasate alderako edo Gipuzko alderako bide nagusixa. Bertara sartzeko, bai edo bai? Hemendik pasau izan. Ba, ekixein, ordan beziztien zen, baserri hortakoa jakingo zaudien zein itxi pasetan eta zein ez. Hori, gaur egun ez daue muten ez ebedanik, baina askotan garrantzia hori. Bai, baina hori bere garrantzi historiko eta estrategiko hori uki bai. Eta aurrera ingo dugu, gure gaurko ibialdiko Matxainkaleko azkenengo puntura. Hori da, ja bukatzen hasiko. Hori da. Libe, pilinka heldu gara, Matxain kalian bukaerara, hementxe azkenengo etxia, ez da? Kaleko azkenengo etxia. Azkenengo baserrixa, eta hor bankua dauen lekuan ja kalia bukatuko litzake, eta Aramaixoko variantiakin juntetan da, eta jazta. Esan dugu kalia dala, onjokan be kalian gauzela, askondako kurioso izango da narren, ez da? Hori da, Matxain kalien gauzela, Salazan dako izena. Salazan baserrixa, errotia zaukon, baserrixan jabetzakua, eta hor, esan dut, variantiakin juntetan da leku horretan hor banku badau, banku horren onduan bere gara izan egongo zen beste eraikin bat, eta hori da Ibarran aipatzen diezen 2 burdinoletako bat. Salazango burdinolia eta bigarren izango zen Mugerza edo Arra eta Etxan eta Gantza ingurura hor Ibargo izan egongo zen bigarrena. Kuriosua da, ze kalia bukatu edo hasi
Hori da. Punta baten burdinola badau, eta gure ibilbidea hasi duen puntua Zutegi gisa. zutegi gisa esan, ezta? Bai, lotuta, bai, hori errekia jarraitzuta, zutegixak errekian onduan, egiz esan, arrazoia bat logikoa da, sua dauenez itzaltzeko eta gertutasunan gaitxik, baina gehiago ez dakit, baina bai, burdinola batek funtzionetako, errota batek moduan, bier dau bai ala bai jura. Orduan bai kokatzen dizela erreken inguruetan. Leroe Ramila, eskerrik asko gaurko honetan, irakustiarren, debagoinean arrasaten bakarrik ez, beste herri batzutan, arama ixon be, burdinarekiko, burdina lantzerekiko, atxikimendu edo gertutasun hori. Eskerrik asko etortiarren, gonbidapenan gaitxik, eta jentiei gomendatu, askotan arama ixo etorritakoan, nora joen aldapabari, pasiorako oso leku politxa dela, errekatik bai burdinolan aztarnak edo topauleizkela, baina hori ja itxiku neretako ez, beste norbait topetan bozu, beragin aventura salien dako, ez da? Pasio laua gura da baina dako be? Hau xen da, leku egokisa. Arama ixon gutxi daz. Liber Ramila, eskerrik asko. Zuei, hala.